Kaixo, eguerdi ondan hoi, ongi etorri gaurko ekitaldira, hemen gaude berriro beste hauteskunde kanpaina batian, buru belarri sartuta, badirudi azken bolaran kanpaina etengabe batian gaudela. Baina EH Bildutik behin baino gehiotan azpimarratu izan dugu bezala, ekitaldi hauek kanpainak dira, baina gure komunitatea indartzeko eta elkarrekin egoteko aukera bat ere bada, ez? Aurretik dazkagun erronka hoiei gogoz heltzeko indarra emate digute. Gero eta gehiago gera EH Bilduko proiektuarekin bat egiten dugunak, hori zarautzen ederki ikusi dugu azken emaitzerekin ere, eta hori komunitatea josi eta elkarren lanarekin lortzen aigean gauza bat dala dudarik ez dago. Bai herrigintzatik egiten dugun lana, bai udalgintzatik egiten dugun lanak bilak eragina handia daukate gero emaitza hoiek lortzeko, eta horregatik gaurko ekitaldi hau nahi dugu aprobetxatu zuedan hoi eskerrak emateko, gure komunitateari eskerrak emateko, eta elkarrekin egon eta momentu goxo batia pasatzeko gai garen merezi dugu eta. Orain dauzkagun hauteskundiak Europako Parlamenturako hauteskundiak dira, eta badakigu badiala hauteskunde batzuk nahiko urruti gelditzen zaizkigunak alde batetikan, baina uste dut baita ere kontziente bagarela badiala hauteskunde batzuk garrantzitsuak dianak guretzako, gubezelako herri bat ezagutu dezaten eta jendearen aurrean jartzeko garrantzitsua dialako alde batetik, eta beste alde batetik baita ere anartzeian erabakiak eragin zuzena daukatelako hemen hartzen dian gero erabaki guzti horiekin, beraz gogoz heldu behar diogun hauteskunde batzuk dira. Euskal Herria jarri behar dugu Europan, eta horretarako hauteskunde garrantzitsu batzuk direla, badakigu, ez? Eta hori dana esplikatzeko, etorri dira Maialen eta Arkaitz, hausnarketa hauek sakonago azalduko dizkigu, Maialerekin hasiko gara lehendabizi, beraz, etorri Maialen, mesedez. Itziarrek oso ongi esan du, egunon lehenengo eta behin guzti hoie, eta eskerrik asko hemen egoteagatik oso ongi esan du komunitateak ze garrantzia daukan guretzat, eta egia esan niretzat berezia dauka, orain baino lehenago inoiz esan izan dizuedan bezala. Eta berriro ere zuekin elkartzea eta besarkatzea eta musukatzea egia esan oso ariketa indartsua dela esango nuke. Eta zuekin batera hemen nazio bat garela aldarrikatzea, hizkuntza bat dugula aldarrikatzea, kultura bat dugula aldarrikatzea, eta kultura hori badela eta munduan kokatu nahi dugula aldarrikatzea, niretzako oso ariketa indartsua da, beraz, indartsu, pozik eta gogotsu nator gaur ere zuengana, berriz ere Zarautza, beti besoak zabalik hartzen hauen herri honetara. Iraunduen herri bat izan gara, erresistitu duen herri bat izan gara. Izan ere gu gara Gernikako, Durangoko, Otxandioko gizon emakume haien seme alabak, suntsitu nahi izan zituzten gizon emakume haien seme alabak garagu. Horregatik gara bakezaleak, horregatik nahi gu bakea, baina horregatik badakigu errautsetatik altxa gaitezkeela, berpiztu gaitezkeela, eta herri hau ekarri genezakela gauden toki honetaraino. Horregatik dakigu hori guztia. Eta ez dugu etxiko, eta jarraitu egingo dugu. Horregatik dakigu guk nola egiten zaion aurre faxismoari, eta horregatik bermea da Euskal Herria Bildu horri aurrea egiteko, horri aurrea hartzeko, gerrari ezetz esateko, gerrari behin eta berriro ezetz esateko. Horregatik gara bermeagu. Gerratik suntsitu nahi izan zuten altxaden herri bat garelako gurea, delako gurea, eta horretan jarraituko dugulako aurrerantzean ere etengabe. Egun hauetan irakurri dute Rigoberta Menchuk esandako hitz batzuk, eta berak zioen bakea ez dela gerrarik ez egotea bakarrik. Bakea dela desberdintasunak gainditzea. Bakea dela
feminismoan aurrera egitea, bakea dela esklusiorik ez egotea, bakea dela guk guztiok, herritar guztiok aukera berdintasuna izatea. Eta iradokitzaileak iruditu zaizkit hitz horiek ere, iradokitzaileak iruditu zaizkit. Eta onaren torrela, egia esan pixka bat, akzidentatua izan da gaurko gure etorrera, txirrindulari karrera zegolako, eta hor 30 minutuz zai egon garelako, baina Itziarrek esan duen gauza bat etorri zait burura, ezta? Eta da, batzutan, urruti xamar ikusten dugula Europak gugan izan dezaken eragina. Eta bueltaka pentsatu dut, bueno, eta Zarautzek zer ematen dio munduari? Zarautz nola kokatzen da munduan? Zarautz kokatzen da munduan Euskal Herri guztia bezala hizkuntza bat daukagulako, kultura bat daukagulako. Zarautz kokatzen da munduan egun hauetan literaturia egin duelako. Oso ongi gogoratzen dut literaturia egiten hasi zinetenean, literatura kale gorrira nola ekarri nahi zen duten, elkarrizketa sail bat egin nuen eta horren inguruan. Eta aurten, begia eta egia batuz begia deitu diozue literaturiari. Eta begiak gaur dudarik gabe Zarautzen beti bezala itsasora eraman hau. Eta begiak uzten dit ikusten surflariak. Eta pentsatzen dut Zarautzek ere kokatzen duela herri hau mundu mailan, generazioz generazio surfaren kultura, eta surfa egin nahi izan duten emakume eta gizonak munduan zehar, Europaz zehar aritu izan direlako. Eta nahi dutelako Euskal Herriko surflari bezala aritu munduan. Eta borroka hori ere badugulako, eta borroka hori ere Europara eraman behar dugulako, bai surfean eta baita beste kirol disiplina guztietan ere Euskal selekzioak merezi eta nahi ditugulako. Baina pixka bat itsasoari begira ezkerraldera begiratuz ikusten dut Getari, eta gaur lainotu xamar dago, baina bistak emango balit ikusiko nuke Zumaia eta Deba eta Mutriku eta Ondarru eta Lekitxo eta Bermeoraino agian, ezta? Eta pentsatzen dut, gero eta gehiago gutxitzen joan den, baina guretzako hain garrantzitsua den arrantzaren sektoreak ere ahots propioa izan behar duela Europan. Guk geuk erabaki behar dugula gure arrantzalek zer egin behar duten, non arrantzatu behar duten, zenbat arrantzatu behar duten Europan. Eta horregatik ere oso garrantzitsua dela arrantzaleak bezala nekazarientzat edo gure industriarentzat gure erabakia, gure erabakitzeko gaitasuna Europan egon alizatea. Eta beste aldera begiratuko banu, iritsiko nintzateke Oriotik eta Donostiatik barrena Pasaiaraino. Eta Pasaian egun hauetan dago Aitamari. Aitamari, Mediterraneoko itsasoan itotzen eta hiltzen ari diran pertsonak erreskatatzen dituen Aitamari dago. Eta hori ere Euskal Herriak kokatzen du Europan, eta kokatzen du munduan. Eta hori ere garrantzitsua da. Mediterranean hiltzen dauden ari diren pertsonak jasotzen dituena, batzuetan hilik jasotzen dituena, Europako hainbat portutan sartzen uzten ez dituen pertsonak jasotzen dituena da Aitamari. Eta horixe da dugun Europa, eta aldatu nahi dugun Europa. Eta Europa hori aldatzeko gauzak ez dira bakarrik gertatuko. Gauzak elkarrekin egin beharko ditugu, gauzak guk aldatuko ditugu, guk egin beharko dugu aldaketa. Ez da magia gertatuko, gau magikoak bai, baina magia ez da gertatuko, guk egin beharko dugu aldaketa hori. Eta aldaketa hori Angela Davisek zioen bezala, egun hauetan Bartzelonan dabil, aldaketa hori egingo dugu egunero gauden tokitik, egunero etengabe, egunero denborarik galdu gabe, egunero denborarik galtzen utzi gabe, gauden tokitik gure ekina eta gure alegina egiten baldin badugu. Eta herri hau onaino iritsi baldin bada, orain ere hori egiteko prest dago argi eta garbi. Argi eta garbi. Krisi zibilizatorio global baten erdian gaude, egia da, eta hortik era duinean, era justuan
ateratzeko demokrazia gehiago, bake gehiago, feminismo gehiago, berdintasun gehiago, elkarren laguntza gehiago beharko dugu. Bestela ez delako posible izango, eta gutako bakoitzak gauden tokian egiten dugun horrek beti bezala izango du sekulako garrantzia herri honen eraikuntzan eta herri honek Europa horretan eta mundu horretan ekiteko bat, izen bat eta jarduteko modu bat erakutsi dezan. Eta hori gugandik hasiko da. Eta ni konbentzituta nago, zuetako bakoitzak indar hori guztia erabiliko duzuela. Eta konbentzituta nago Euskal Herria bildu dela hori guztia Europara eramateko berme bakarra. Eta esango dizuet zergatik, egun hauetan guztietan, egunero entzuten ditut asko, oso antifascistak direla esaten. Ojala hola diren, espero dut horrela izatea. Nik frankismoaren azken urteak ezagutu nituen, baina zuetako batzuk adinagatik ikusten zaituzte eta agian ezagutuko zenituztela urte gehiago ere. Ta ongi dakigu zer dan erregimen fascista bat. Ongi dakigu, ez da broma bat, askotan ongi transmititu ezin daiteken zerbait ere bada. Eta horrek eskatzen duena da, Euskal Herria Bilduk behin eta berriro esan duena errepikatzea. Guk PP Voxekin, han omen daude, PP Voxekin, ez dugu inolako harremanik izango, ez diegu inolako aterik irikiko, esan egin dugu eta egin dugu, eta berriro esan dugu eta berriro egin dugu, eta orain berriro esaten dugu eta berriro ere egingo dugu, ez diegu aterik zabalduko. Baina hitzak dira, eta ekintzak dira. Eta guk ez dugu inoiz gobernu batetik kenduko gehiengoz irabazi dituen, hauteskundeak gehiengoz irabazita alderdi bat kenduko, Partido Popularra eta Voxen laguntzarekin eta haien bozkekin. Guk ez dugu sekula ere hori egingo. Hitzak dira eta ekintzak dira. Guk hori ez dugu sekula egingo guri, komunitate honi egin zaion bezala. Beraz, adi nork esaten duen zer, eta gogoratu Euskal Herria Bildu bermea dela. Hau ez dela matematika kontu bat. Hau erabaki politikoen ondorioz gertatzen den zerbait dela. Duela urtebete Itziar eta Arkaitz hemen ginen eta zuetako asko ere bai. Eta duela urtebete esan genuen egingo dugu. Eta egin genuen. Eta handik pare bat hilabetera uztailean esan genuen berriro egingo dugu, eta berriro ere egin genuen. Eta duela hilabete sekulakoa egin dugu, historikoa egin dugu, eta inoiz izan ditugun emaitzarik hoberenak lortu ditu Euskal Herria Bilduk. Eta horrek badauka zer esana, ez da jendeak gugan konfiantza duela, hain zuzen ere hitzetatik ekintzetara pasatzen geralako eta hitza bete egiten dugulako. Baina orain, laugarren honetan zesan behar dugu. Arkaitzek dio berriro, izan liteke. Neri okurritu zait, lau, berriz ere egingo dinau. Oso garrantzitsua izango da, Euskal Herriko lehen indarra izan behar dugu. Eta aipatu dizkizuedan horiek guztiak Europara eraman behar ditugu, Europa honetatik Europara eraman behar ditugu, Europari erakutsi behar diogu, Europako zati honetan bagaudela Europar batzuk, Euskaldunak, hizkuntza propio bat daukagunak, diote Europako zaharrena omen dela, baina guri berdintzu zaigu, guri balio dugu, hitz egiteko, komunikatzeko, maitatzeko, matematika ikasteko, fisika ikasteko, korrika ibiltzeko eta surfean aritzeko berdintzaigu. Daukagu kultura bat, hori guztia eraman nahi dugu, hori guztia kokatu nahi dugu Europan garai zail hauetan. Horregatik lehen esaten izuena, gutako bakoitzak gauden tokitik egingo duen hori izango da garrantzitsua. Hori delako askatasuna, guk guztiok batera egiten dugun ariketa politiko hori izango delako askatasuna. Eta nik beti esaten dizuedan bezala, lagunok, gurea askatasuna delako. Gore Euskal Herria askatuta. Eta orain zuekin Arkaitz Rodriguez.
Bueno, egunon guztioi. Esan du Maialenek, aspaldi honetan askotan errepikatu izan dugula, ez? EH Bildu indartzen ari den indar politikoa dela. Esan ere askotan esan dugu, xirimiria garela, bagoazela poliki-poliki. Euria ere bilakatuko ginela, joan den apirilaren 21, eta hala izan zan, baina egiari zor, kontxo, gaurko egunean eta paraje hontan eguraldi apurtxo bat hobea eskertuko genukeen. Tira, badira hauteskundeak ezer gutxi jokoan dagoena. Badira hauteskundeak zeintzuetan jokoan dagoena, baden alderdi politiko batek edo besteak irabaztea. Badira hauteskundeak zeintzuetan jokoan dagoen, are gobernu bat aldatu ahal izatea. Eta guztiz bestelako politikak egin ahal izatea. Baina badira hauteskundeak zeintzuetan jokoan dagoen oinarrizkoena. Demokrazia eta bakea bera. Eta naiz eta hauteskunde hauek, Europar hauteskundeak nahiko urrunekotzat ditugun, naiz eta bai Itziarrek, bai Maialenek aipatu duten bezala, hala sentitzen edo nozitzen ditugun, esan beharra dago, hauteskunde hauetan jokoan dagoela oinarrizkoena. Jokoan dago demokrazia eta jokoan dago bakea. Jakin badakigulako, eta hala ohartarazten ari garelako, hauteskunde hauen ostean, inoizko Europar parlamenturik eskuindarrena gerta daitekela. Hauteskunde hauen ostean, eskuin muturrak, erreakzionarioek inoizko botere gehien izan dezaketenak. Beraz, esan gabe doa, hauteskunde hauek oso direla garrantzitsuak. Garrantzitsuak dira, hasteko eta behin, guk bai aukera daukagulako eskuin muturra erreakzionarioak gelditzeko. Izan ere hori da daukagun lehen helburua. Eskuin erreakzionarioa gelditu beharra dago. Honekin broma gutxi, fribolitate gutxi, ondotxo ezagutzen ditugulako eta jakin badakigulako zertarako gai diren. Gelditu beharra dago eskuin muturra, indartzen jarraitzen baldin badute, eta are gobernuak eskuratzen baldin badituzte dagoeneko, Europako hainbat herrialdeetan egiten ari diren bezalaxe, galduko dutelako eta nola gainera, emakumeek, galduko dutelako langile eta herri sektoreek, galduko duelako LGTBI kolektiboak, galduko dute herriek, galduko dute azken batean gehiengo zabalek. Por eso son importantes estas elecciones. En primer lugar, y antes que nada, porque hay que parar al bloque reaccionario. Hay que parar a los fascistas. Hay que parar a los fascistas, pero no es suficiente con eso. Hay que hacer políticas de izquierdas. Diría más, hacer políticas de izquierdas es la única manera de parar al bloque reaccionario, de parar a los fascistas. Porque a los fascistas no se les para comprándoles sus marcos discursivos o marcos conceptuales. A los fascistas no se les para, menos aún, reproduciendo sus políticas. A los fascistas se les para, como digo, haciendo políticas de izquierdas. Y hacer políticas de izquierdas es acabar con el austericidio y garantizar condiciones de vida y de trabajo dignas a las mayorías populares y trabajadoras. Hacer políticas de izquierdas es acabar con los oligopolios, con el eléctrico, energético, inmobiliario, con el oligopolio bancario y apostar por una transición ecosocial justa y democrática. Hacer políticas de izquierdas es apostar también, como decía Mayalen, por la desescalada, por el diálogo y por la paz. Y hacer políticas de izquierdas es apostar claramente por el derecho de autodeterminación y la soberanía de los pueblos, porque no se puede ser de izquierdas sin defender el derecho de autodeterminación y la soberanía de los pueblos. No se puede ser de izquierdas sin defender el derecho que asiste a todos los pueblos a dotarse de un Estado soberano, de un Estado libre y de un Estado independiente. Y esto sirve para Palestina, qué duda cabe,
pero esto sirve también para Cataluña, para Córcega, para Escocia, para Flandes y, cómo no, para Euskal Herria. Hauteskunde hauek garrantzitsuak dira, bai. Bigarrenik, gerra gelditu beharra dagoelako. Esan dut, besteak beste hori ere badagoela jokoan. Hori ere badela jokoan dagoen gauzetako bat. Hemen bakarren batzuk, betiko elite ekonomiko eta finantziario horiek, gerrara eraman nahi dutelako Europa. Gerrara kondenatu nahi dituztelako Europako herriak. Eta gerrarekin gauza jakina da, nork galtzen duten. Galtzen dute herriek, galtzen dute langile eta herri sektoreek, eta galtzen dute azken batean betikoek. Gerrak heriotzaren sinonimo direlako, baina gerra gelditu beharra dago ere, deseskaladaren aldeko apustua egin beharra dago ere, une honetan gerrak gure buruari onar ezin diezaiokegun luxu bat delako, sekulako baliabide xauketa ekarriko lukeelako, milaka eta milaka hildakoz gain. Sekulako baliabide xauketa, noiz eta transizio ekologiko eta energetikoaren garaian. Sekulako baliabide xauketa, noiz eta dirua inoiz baino gehiago zuzendu behar zaionean, gero eta handiagoak diren ezberdintasun sozial horiek borrokatzera. Beraz, gerra gelditu beharra dago, deseskaladaren aldeko apustua egin beharra dago, elkarrizketaren eta bakearen aldeko apustua egin beharra dago Ukrainian, baina baita munduko beste txoko guztietan ere. Eta puntu honetan, eta bereziki, Israel-Palestinan egiten ari den genozidioa gelditu beharra dago. Eta hemen oso argiak eta oso zorrotzak izan behar dugu. Ez dago erasorik une honetan Israel-Palestinan egiten ari dena justifika edo zuri dezakeenik. Ez da autodefentsa, genozidio bat da, garbiketa etnikoa da, legezkanpoko okupazioa da, eta hori gelditu beharra dago orain. Euskal Herria Bilduren botoak bai izango dira genozio hori gelditzeko, izango dira estatu palestinar bate aitortzeko, eta izango dira, esan dudan bezala oro har, bakearen eta herrien burujabetzaren alde egiteko. Hirugarrenik, hauteskunde hauek garrantzitsuak dira. Aukera ematen digutelako guri ere, Euskal Herriari, Maialenek esaten zuen bezala, nazio bat garela aldarrikatzeko. Aukera ematen digute guretzako ere errespetua eskatzeko. Gu bagoaz Europara, zentzu horretan, ukazio eta afirmazio edo baieztapen erradikal bana egitera. Bagoaz Europara, Irlandarrek esan ohi duten bezala, esatera, ez diegula, ez Espainiako estatuari, ez Frantziako estatuari, inolako eta inongo eskubiderik aitortzen Euskal Herritarren izenean erabakirik hartzeko. Hori da egiten dugun ukazio erradikala, baino bagoaz Europara ere baieztapen erradikal bat egitera. Bagoaz Europara, Eskoziarrek esan ohi duten bezala, argi eta ozen esatera, Euskal Herritarren izenean erabakiak hartzeko hobekien prestatuta dauden personak Euskal Herritarrak beraiek garela. Beraz, bagoaz, mezu argi batekin, gu ez gara, ez frantsesak, ez da espainolak ere, gu euskaldunak gara, eta munduko herri guztiei bezalaxe, gure buruaren jabe izateko eskubide guztia daukagu. Hori esatera goaz, Europara. Eta azkenik, hauteskunde hauek garrantzitsuak dira, oro har, aukera ematen digutelako, azken urteetako bide honetan sakontzen jarraitu eta oraindik ere gehiago izateko. Egunetik egunera gehiago izatea.
Hori da gakoa, bai gure burujabetzaren bidean aurrera egiteko, hori da gakoa, bestelako politika publiko batzuk egin daitezen bermatzeko, hori da gakoa, oro har, gure askapen nazional eta sozialeko prozesuan aurrera egiteko. Eta guk ez daukagu zalantzarik, azken garaiotan bezala, gero eta gehiago izango garela. Ez daukagu zalantzarik, datorren ekainaren 9 ostean ere, gehiago izango garela. Eta gehiago gara, eta are gehiago izango gara, Euskal Herria Bilduk esperantzaren blokea ordezkatzen duelako. Euskal Herria Bilduk herri honek behar dituen soluzioak gorpuzten dituelako, baina bereziki, gero eta gehiago izango gara, askotan, esan izan dugun bezala, Euskal Herria Bildurentzat bai, lehenik aberria eta gero alderdia delako. Guretzat bai, lehenik aberria eta gero alderdia. Hala bada, ekainaren 9 bozkatu beharra dago. Faxistak ate joka direnean, ez da aukera bat inibitzea, ez da aukera bat etxean gelditzea. Cuando los fascistas tocan a la puerta y están tocando a la puerta, no es una opción inhibirse, no es una opción quedarse en casa. Para la izquierda, y más en estos momentos históricos, abstenerse es un lujo que no se puede permitir, es un lujo que no nos podemos permitir. Ellos sí tienen claro, y cuánto además, lo importante que es disputar y tratar de hacerse con el poder allí donde se encuentra, en todas las esferas de la vida, y a eso van, y si no les paramos, es eso lo que puede suceder. Horregatik diot, ez dela aukera bat etxean gelditzea. Ezkerra ezin da tronpatu gai honetan. Ezkerra ez zen jaio diskurso autoerreferentzialak egiteko. Ezkerra ez zen jaio konfort politiko edo ideologikoko eremu batean gotortzeko. Hauek ez dira errepliegerako garaiak, boterea esparru guztietan lehiatzekoak baizik. Gu ez ginen sortu, esan bezala, botere, nolabait diskurso hutsak egiteko edo konfort eremu batean gotortzeko. Gu jaio ginen, ezkerra jaio zen, boterea disputatzeko, boterea eskuratzeko, botere hori eraldatzeko eta botere hori jartzeko beste Euskal Herri baten eta mundu justuago baten eraikutzaren zerbitzura. Horretan ari gara eta horretan jarraitu behar dugu. Besteak beste, baina momentu hontan bereziki datorren ekainaren 9 boto kutsak, boto subiranista, independentista, bakezale, desmilitarizazioaren aldekoen eta ezkerrekoen alde. Beraz, ekainaren 9 Euskal Herria Bildu bozkatu beharra dago. Nazio bat garela esateko, Euskal Herriaren eskubideak defenditzeko, bakea defenditzeko. El próximo 9 de junio hay que votar a Euskal Herria Bildu para decir en Europa que somos una nación, para defender los derechos nacionales y sociales de este pueblo, para continuar avanzando en el camino de nuestra soberanía nacional. Pero el 9 de junio hay que votar Euskal Herria Bildu también para mandar un mensaje muy claro a los reaccionarios, a los fascistas, a los Salvinis, a los Le Pen, a las Melonis, a los Orbán y a los Abascales, a todos aquellos que, como Warren Buffett, conocido multimillonario estadounidense, dice que por supuesto que existe la lucha de clases y que esta lucha la están ganando ellos, que esta batalla la van a ganar las mujeres, la vamos a ganar los trabajadores, los pensionistas, los pueblos, en definitiva, los y las de abajo. Para eso hay que ir a votar el 9 de junio. Bukatzeko,
Euskal Herria Bildu bozkatzera dei egiten dizuegu. Euskal Herria Bildurentzako botoa eskatzen dizuegu beste behin ere. Baina hortik haratago dei egiten dizuegu zuen buruak antolatzeko. Zuen buruak antolatzeko Euskal Herria Bilduren baitan. Zuen buruak antolatzeko herri honen nazio askapen prozesu eta proiektu horren baitan. Bakarren batek duela ja denbora desente esan zuen bezala, soilik bere burua ongi antolaturiko herriak lor ditzakelako helburu handiak. Eta bakar horrek berak esan zuen bezala, langile eta herri sektoren arazoei erantzun hobekena eman diezaiokeen hori langile eta herri sektoreak beraiek direlako. Beraz, esandakoa ekainaren 9 beste behin ere bozkatzera eta ekainaren 9 beste behin ere irabaztera. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria Bildu! Gora herria! Oharpare bat esatia bakarrikan ez moitu bat goendikan, zerbeza batzuk aten ditugu,